La picoa, la picoa. Vale. Lodea. Oso ondo. Pi. Ez. Eta I pi. Ez. Li. Hori da. Limoia. Oso ondo. Eta hemen zer ipintzen dela hemen? Lehenengoa da bokala. O. Li. Gero? O. Li. Orria. Ez. Oli. Olioa. Oso ondo. Gero? Olioa. Eta. O. Li. O. I. I. Eta L eta O. Loa. Oso ondo. Zer ipintzen dela? O. I. Loa. Oso ondo. Eta azkena? A ber zer ipintzen den azkena. A ber, eutxi. Venga, azkena. Hau izango den azkena. Aquí suena lo mismo que aquí. Bai, berdina direla. Eta hemen, a ber, azkena? A ber. O. I. Na. Oina. Eta zer dena? Hanka. Oina. Oina. Oso ondo.